Aipatu dugu, modulo bakoitzeko tutore bat daukagula, irakasle bat, baina gero badaukagu tutore bat, denaren gainean dakiena edo bideratzen gaituena, eta horrekin ere saioak egiten ditugu, lantxoak ere egiten ditugu, eta eskertzen da, ze azkenean bai hurrengo urteari begirako zalantzaren bat, edo konbalidazioak, edo funtzionamentu bat, edo hor dago, eta erantzuna ematen digu bai gure zalantzak argitzeko, eta ez da zein jo ez dakigula, edo lehenengo zalantza daukagula, beha idazten diegu, eta gero beak bideratzen digu, batea edo bestea, edo beak soluzionatu, edo... Bai, ja igual da bai bakoitzari, bakoitzaren jarraipen propioa, bakoitzak deko segun zen mailatan, doan, ze egoeratan dagoen, eta batez ere igual ze oztopo aurkitzen dituen, edo nola egin dezake bide hori, eta nik uste du bera saiatzen dela hemengo inguruko guztietaz informazioa jaso eta guri ematen, eta orduan edo bere gomendioak pertsonalki bai nik uste dut, azkenean oso hurbilak sentitzen ditugu, eta beraiek zer egingo zuten bai, eta esaten digute, orduan nik uste dut hori da, egiten digutela jarraipen oso estu bat, eta oso ondo bideratzen gaituztela. Badaukagu hori norberaren garapena den hori berakin lan horrek egiteko, baina horretaz aparte ere mila gauza gaitik galdetu aldiegu eta zaio horretatik aparte gelditu bai, eta gu orain dela gutxi ere bildu ginen, eta datorren ikasturtera begiko zalantza edo galdera batzukin, eta beti esaten dizuten nahi duzunean gelditzen gara, egiten dugu, eta hori eskertzekoa da. Bai, gainera hori lehenengo mailan tutoraren presentzia ere askoz ere beharrezkoagoa edo presenteagoa da, gero bigarren mailan pixkat askatasun gehiago, eta hirugarren maila eta laugarren maila pixkat figura hori esplikatu ziguten desagertzen, ez desagertzen, baina gero gehiago gure lana izango dela, eta gero lehenengo mailan ere hizkuntza tutorea auki genuen, eta horre egin genuen bideo gure historiaren bideo bat, eta horre gidatzen digu pixkat gure euskara maila nolakoa den, eta edozer gauza baita beha presente egongo dela, edozer zalantza daukagula euskararen inguruan, eta hori holako zerbait ustet izan zen. Bai, azkenean beraiek ziurtatzen dute edo euskara maila minimo bat edo eukitzea, orduan egin dutena, izan zen ahozko azterketa edo ahozko zabat bezala. Froga bat, hori da azterketa bainan froga bat, idatzizkoa ere bai, eta gero horren arabera laguntza zeinek behar zuen duez, baina hori ere gero eskertzen da, azkenean gradua ateratzeako ziurtatzen duzu euskara maila bat on bat eukiko dezula. Eta horrepe bertan dara edo zein zalantza eukizkero laguntzeko prest, zuzenketak eta hori beti darela ideia bat emateko prest idatzietan, ahozko mintza praktikan, baliogarria da baita. Eta tutorearen lan hori gure garapenian garrantzitsua da, eta oso baliagarria. Lehenengo hori nola baiteko bildurrauk egin ginen, autonomia hori emon behar zeuzkunean bigarren mailari begira presentzia hori gutxiagotu ingo zala, baina egia da lehenengo mailan lan asko ginuan, asko lortu ginuan, da autonomia hori garatzen jungala gu bigarren urteari frente egiteko, eta hirugarren abe gogotsu hartzeko, baina tutoria bertan egon bidala klaru dago eta bertan darela ziurtatu egin, edo zein momentutarako. Nik uste dut azkenean familia bat ez egiten garela, ezta? Azkenean beraiek tutoreak izan genuen lehenengo mailan, eta berak bere bizitzako gauza batzuk ez zituenak zertan bai kontatu eta gurekin partekatu zituen, eta ez dakit, orduan oso transparente egiten da, eta orduan guri ere
gube transparente bihurtzen gara, eta bueno, hori famili bat. Bai. Garrantzitsua dela, ez? Azkenen Oso garrantzitsua. Norbere garapen hortan, ez, presentziala, ez, 15 egunero, gero, ezakit, hilabetian, ezakit, elkartze ginen, azkenian, famili bat sortu genula, eta ezagutu ginen, gertutasun hori, beak bai ezagutzen gaitu, eta egia esan eskertzen da gainala. Eta lanetaz aparte, zelan zaudete, nola daramazue? Bai. Horri galdera horiek klabeak dira niretzako. Batez be lehenengo maila baten hasten zanean, ez? Gero hori esan duguna basoia zela zure erramintak hartzen eta garatzen, baina lehenengo maila horretan laguntza hori nik ikusi dut. Bai, eta zuk esan duzuna ez. Hasieran beraiek esate dute, bueno, lehenengo urtean bai izango dela presentzia handikoa, gero eta gutxiago, eta hasieran ematen dugu, abandonatuko ez? Utzingo gaitu talde batea, baina ez, gero egia da, guk ere ez dugula horren beharra sentitzen. Badakigu hor dagoela, baina gero eta gutxiago jotzen dugu beraren gana, ze ikusten dugu gure kabuz baliatzen gehala eta hori, naiz eta hor jakin. Eta gero presentziala ez izatean eta honea hain maiz ez etortzean, zerbait garrantzitsua baldin badagoen tutorea hor dago, ez? Badakigula helaraziko digula mezua eta ez dugula ezer galduko, naiz eta presentzian ez egon. Eta hori lasaitasunean ematen du. Batzutan ez, egia esan pasatzaiten irakasle batekin idazten niola, eta ez nula erantzunik jasotzen, eta ja urduritasuna, eta esan nun, zeingo dut, tutoreari idatziko diot, agian zerbait gaizki daukat, eta esan zian, Marta, ez balin badizu erantzuten, idatziko diot nik, eta listo. Eta uste azkenean, beak idatzi behar izan ziola, etzitulako nire emaila jasotzen, eta azken finen hori ez, prestutasun hori edo zer zalantzaren aurrean, edo kezka dakazula, egia esan, oso ondo dator.